Aizu, pentsatzen aritu naiz da. Zergatik ez diogu food truckeri izena bat jartzen. Izena? Zertarako? Aizu, gure ekipoko kide bat da, ia familiko gea. Pentsatu dut gaina izena. Antxoni. Antxoni? Antxoni bai, Andoniren ohoretan. Andoni, Antxoni. Zer iruditzen zaizu? Ba, gaizki. Andoni gu baino hobeto dago marinadorren. Gainera nik beste proposamen bat daukat. Bai? Bai, nire amonaren izena. Josema! Josema, aldazura amonaren izena? Josema, ari zaigu deika! Ostras! Ostras! Pintxopote, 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 nan, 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 glu, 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 glu. Pintxopote, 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 nan, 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 glu, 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 glu. Iepa, Josema! Epa, bikote, ze, mundakako bidean egon gozate ez? Bai, bidean gara, bai. Bueno, mundaka bakizue. Ezaguna da, ezker rolato famatu jengatik, surferok, baina zuek, zuen rollora. Ezagutu itzazue hango itura gastronomikoak, sartu zaitezte bertako taberna eta jatetxetan, eta noski, bilatu zazue, pintxorik onena. Bai, primera, Josema. Aio, bai. Guazen lehen mundakara misioa burutzera. Aizu, eta zer egingo dugu izenaren asunto horrekin? Nik zertakit. Pentsatu dut, bozketa bat egingo dugu. Bozketa, hauteskundeak eta dena. Bueno, oso ondo primeran iruditzen zait, baina jaso gauza guzti. Bai. Hala ere, oraindik ez diazu esan zure amonaren izena. Bueno, nire amonaren izena, Benita. Benita! Antxoni politegoa da gizona. Parrez! Benita! Okerrago Antxoni haizu. Benita! Antxoni, bose... Aizu zehaizia! Bueno, sorte honea, Asier, sorte hon. Bai, honenak irabazi ezala. Eta orain nora joan behar dugu? Bueno, ba, zoaz, urakan zehar, tabernaz taberna, Zerbait galdetu behar dut, o? Hoixe, zein den mundakako pintxorik onena. Hori alda gure misioa. Jakina motel. Eta zuk zer egingo zu? Bueno, nire gauzak. Ez dut pito egen teintzen. Antxoni. Mikel, zehaizea! Antxoni. Bueno, Craig, kaixo. Kaixo. Asier naiz, pintxo, Eta, bueno, beira, ikerketa gastronomiko egiten ari naiz, hemen mundakan, baina, bueno, hau bisitatu beharreko lekua da, Craigen den da, hemen mundakan, eta noski gero, aukera dugun ere, bueno, ezkerrolatua ikusteko. Craig, oso denda ederra daukazu, erakusterik izango zenuke? Bai. Bai? Oso, etorri. Beraz, olatua aurkitu zenuen, baina zer izan zen nolabait zure buruari esan ziona hemen geratu. Obviamente, la verdad, y me han preguntado muchas veces, la verdad es que conocí que hoy en día es mi mujer. Entonces, decisión de amor para una persona y el amor para lo que son las olas me hizo una combinación mágica. O sea... Perfecto. Ikusten dudanez, zure bizitzak liburu baterako ere emango lukela. Pues sí, llevo años con la idea de que quizás sea interesante para hacer un libro de todo lo que es de historia. O sea, hay gente que merece tener su parte también en la historia, que igual son importantes. Begira, oraintze
zea bururatu zaite gauza bat, zergatik ez datoz gure food truckera, hor, Mundaka herrian izango dugun food truckera, eta bertara ekarri zure ikasle batzuk, edo zure surf eskolako ikasle batzuk, eta pintxo batzuekin, eta hor, lehiaketa bat egin dugu. Eta bide batez zu epai izango zara. Sí, sin problema, Sin problema, ¿no? Hombre. Perfecto. Beste gauza bat. Angero food truckera iristerakoan, hautetxontzi bat egongo da, eta eskatuko dizut mesedez papertxo hau sartzeko. Ok. Bale? Oso. Ara, begira zeintzuk datozen hortik. Hombre, haze hau baien niala espero. Bai, eure baitatzen. Asi, maniain, Hase. Aitor frantzesena gaio. Hombre, mucho amo. Bueno, nolatan zuek hemendik? Pasaran ginen eta nola ez, Mundakan gatu barra. Aber, rolatu pare bat hartze genitun. Baina, gailok beti erakutsi naun zehose izan da, Mundaka etortze izen bakoitzen ze bi gauzen berria ditu. Bat da, kreigei kasoika pasa, eta gero pintxo batzuk jatea jun. Hori dudarik gabe. Aizue, beraz uretan sartuko zarete, eta uretan elkarrekin sartzerik izango genuke, eta blan bat utzi, eta neukeren bat, eta... Kreigek esku bat botako egu. Bai. Hori, Mundakako latua ez da erresa, ez dakit zu moldatuko zen hor, Baina honenekin ikasik, Hori historiarako geratu egin da. Horrek asko aldatzen ditu gauza. Ni, desde luego, gertatutakoa ere, ni hasikin ikasi nuen, beraz. Bueno, guazen uretan hori. Venga, Zala, Kreig. There's no combination of words I could put on the back of a postcard. Iepa, kaixo! Hombre. Zer moduz? Ondo, eta zu? Aizu, Mundakako pintxorik onena aurkitzen ari naiz. Zerbait berezia prestatuko jazu? Mundakako onenak dauz. Bai. Pintxorik onenak. Joango gazu kaldera? Aizu, barkatu, baina hau komuna da. Ez, baina beste atetik sartu Bestatea, bale. Bueno, hementxe nago, gustora demonio la fonda jatetzen. Tomas eta Jose. Hoixe behar du, begira, hementxe ikusten ditut osagaia guztiak. Hau zer da, Tomas? Bonito del norte. Halaxe behar du, baina guain temporada da, ezta? Hombre. Gazta freskue. Baina etxekue. Etxekue, hori da importantena. Berezia. Gatxa, parketu, Bai. da, oreganue, Vale. tomate de Gernika. Haupa, Very Gernikako... importante. Vale, Jose, zuzarra sukaldaria. Hor ikusten dut, pan de molde izaten den bezalako, molde horrelako Bai. bat. Begira, Trukue, trukutxue, bai. Hori pan tomakata bezala Bai, egiten da hala. bezala, ogiarekin horrela pasa. Haupa, olio pixka bat, oliba, importantea. Bira ze kolore polita dakan. Osongi, oin tomatea. Gernikako tomatea. Osongi. Hau da, udako pintxo bat, esango zenukezuk, Tomas. Hemen askotan... Pintxo de temporada. Pintxo de temporada, ongi dago. Eta hemen gu hitz egiten eta Jose hemen lan ta lan. Haupa, Jose txapeldun. Gatza pixka bat, oso ongi. Gazta krema, hemen bertan egine. Bai. Bonito, ni bezala, Jose, bonito. Bueno, ez ezer esan, lasai. Itxura erra daka behintza. Itxura erra daka horre, Jose. Parapapapa. Bueno, nik probatu inen dut, Bueno, probatuko zu apurtxu bat. Aizu, Tomas, Ba, esan. pintxo honekin zuk zer uste, ze daria gomendatzen diazu honekin? Haue, bakioko, txakolin, baina hotxa, Hotza. Hotza. Txakolina beti hotza behar du. Minu samar, nire ala gustatzen Bai, zut, hotza. Pintxo egin dituzu, Jose. Bat niretzat eta beste? Beste bat niretzako. Oso ongi, Jose. Hau da, artista. Nahi alduzu ordu nirekin hemen txakolina da. Tomas, Vale, traigo un par de- ekarri, ni bitarten, bai. Ekarri txakolina pare bat. Bakiokoa, Bakiokoa. Haupa, Jose, haze itxura, iepa, hause da. Erra, benetan, udaran jateko pintxo, aproposatena, freskoa. Eta guk inen deuna da orain, probatu. A ber, mentxe, konea ekarriko dugu orain ere. Iapa. Mentxe utziko dugu, oso ongi. Aizu, zuk probatu nahi zu? Zatitxo bat? Igual zeingo dugu, zatitxu edo osoa? Zatitxik igual. Bai, hoi, Jose, zuk bakizu bai. Hola, iapa. Parabapapa. Iapa. Txikiagoa, bale, nik bakizu, nik goizuterra naiz eta naparrak dena barrura. Epa. Probatu imar dugu, Jose. Apa. Venga. Jose, txapeldun, lehen da biziko, hau.
Beira, Gozo, freskoa, zaporetsua. oso ongi, eta benetan, kristona dago. Tomatea oso ona dago. Gazta oso ona, eta batez ere, bueno, atuna hori dago, kristona bonito dago. Estratosferiko. Bo. Ahí está, honekin, chicos. Aurrezkoa dantzatuko nuke. Erra, freskoa gaina. Itxoina egarria dakat eta beste trabotxo bat ingot. Zula zei, Jose, bai, zu ere bai, gustatzen zaizu. Aluita, venga beste bat. Beste lan txiki bat adakatzuentzat. Hor kanpoan portu aldean egiten ari gara hauteskunde batzuk. Hauteskundea? Hauteskundea, bai, zu lasai, ez tegot, ez. Hostia. Ez, lasai, ez akojonatu, hostia, ez. Begira, food truck bat dakago eta ari izena bat jarri nahi dugu. Nere lagunak Benita, ez. Benita la... Antxoni jarri bat dugu Antxoni, izena, bai. hostia. Orduan zuek jon eta bozkatu, bai, Jose. Vale, bai. Jon, bera? Antxoni, bai. Bai. Aizu, baino jon baino nago, Joseren azkenekoa. Txapeldon. Tope. Aupa bakio. Venga. Aupa bakio eta aupa la fonda. Horize, oso ongi. Aupa la fonda, oso ongi. Eta por si acaso, nire laguna nola ez da enkonturatuko, bi bota. Beste bat? Bai, beste bat, bi bota. Hora ez da enteratuko eta. Aizue, placer bat izan da, Tomas. Eskerrik asko. Zuri, placer bat izan da, Eskerrik Jose, asko. artista bat zara. Eta ni orain jarraitu bat dut lanean, bai. Vale. Eta baino gogoratu, gogoratu, Bai. Bueno, ba, venga, jo, Agur, Jose. Agur, agur. Venga, agur. Bueno, mutilak, ez tegu eskerrolatua topatu. Hor biderdian geratu gara, baina, bueno. Baina, simulaketa batzuk indizkio, eta aitortu behar, Bai. neurria proposa erakutsi, maila proposa erakutsi. Olatua, eskerrak, libratu inditu gitaz. Asier, ni gaur bat esango izut. Bai. Pentsatzen nuen, baina asko betago. Oso ondo ikusi zuten dejartzen, Ondo ikusi nauzu. Bueno, zuk esan da, sekulako piropa. Bueno, gurekin ere, ze ditugu, surf eskolako 3 ikasle, ezta? Bai, ezta, eta zer moduz, zuek, ondo? Bai, bueno, ez da nolatori, bai, ondo. Bueno, bertako zarete, muntakakoak? Ez, ni bermiokue. Bermiokue, eta zuen. Bueno. Dena den, hemen ikusten duzue, hau da, bueno, surf egin eta gero, ezer baino hobeto patata tortilla bat, ezta? Bai, hoixe. Banatzen hasiko gara, Venga. Bueno, aizu, Aitor. Ze? Esan beharra da, munduko txapelduna zarela zure kategorian, ezta? Bai, eta urteetan olako tortilla janda berriro nahi deke gabe, munduko txapelduna. Konta iguzu, zure esperientzia, eta nolatan jaso duzun edo iritsi zaren mailara nola egin daitekeen, hori? Bueno, gazte-gazteatik ikusita, surfa egin dut bizitza guztian, da usten dut horrek asko lagun daitela, ez? Denboakin da ordu asko sartuta eta aleñak egin, maila on samarra hartu nun, eta pentsatzen nun hori, txapelketa ondo prestatzen manun, munduko txapelduna izeti eman akala, eta bueno. Bueno, Asier, zu, bueno, Portugalen izandako susto horretatik rekuperauta pentsatzen dut. Eta, oaindik ere... Tortilla! Bai, zeuze falta zen. Ostra, ez du ikusten baino nabaritu bai, Hor bakak, Kagoela letxe. Zerraten bakak, apiskat Ez du, eta oaindik ere, XXL olatu horiek hartzeko gokin, bai, ezta? Bai, gogotxu, baina aitortu behar, pixkat gestio zaila izan dela, hortengo negukoa. Hainbat eragozpen izan ditut, eta batez ere gabona baino lehenoko istripu horre, ze pentsatu asko eman hau. Baina, bueno, nire buruare frogan jartzeko aukera izan dut, ikusteko, benetan, zoze sustraitu zen, nire barrenian, istripu larri horren ondoren, eta, bueno, egia zen oso seguru ikusten nintzen, azkenean, egora oso larria izan zen, baina oso ondo paperak enitu ningun momentuan galdu, eta, bueno, zorionez horri esker jarraitzen dut hemen.
Euskaldunak gogorra gea, eta hemen bi adibide, eta etorkizuneko beste 3, eta bueno, Egoskorterian bi adibide handi, Hori da, bai, hala izan behar. Ni haua beteta dakatela ez da ditzeiten. Oso guapoago, batzutan guapoago. Zuek gero, uste dut taberre gero ikusterik dugun, gure food truckean, ezta? Bueno, eskerrik asko, benetan hasi, beste baten ere ikusterik izango dugu, Aitor, zorionak, beste tarte, eta zuek gaztetxok, ondo pasa, eta gero ikusiko gara. Erki, aber zutitzerik dudan. Orain hemen, esfortuarekin errita, gagoen la leche. Bueno, ondo izan. Agur. Azkar etorri aizi hor, egin espero gizona. Enu karritzen beti korrika ibiltzen jaiz? Baina hona korrikanak, etorri. Zer mauz motel? Kotxean etorrinak. Bueno, kotxea, baina, egin espero inazkar. Bueno, ona, Zier, begira. Leon. Bai, bapaten ere azaldu naiz hemen. Pintxo bat prestatu behar digu. Baina, zuzenian, gure food truckean. Jode, hau da luxu hau, Zigor gurekin. Bueno, Zigor. Oporretan, oporretan eta zuentzago kosinatzen, Ez kegatu. Vale. Ondo, bueno. Bueno, ekarri zuet, goi mailako produktu. Mundakan gaudenez, marmitako bat ingo dio. Zeitxura dakar honek, Zigor. Hau solomilloa da. Beitu, hau da itxosoko solomilloa. Pasada bat. Mira, zeitxura. Hola gordini jateko tentazio. Benetan bai, Zigor, nik jango nuke. Bai, hau gordini jateko hau. Gutxi inda jango du, Ez dago arazoik, ez? Gutxi inda jateko. Vale. Gero, gainean, ingo duna da holako dekonstruzio bat. Ni hola, sukaldari bakizu gustatzen izkola holako aldrebeskinitan ibiltzea. Gauza diferentek egitea. Beraz, marmitako baten dekonstrukzioa ingo dugu. Osagai guztia ditu hemen. Marmitakoa zer dauka? Atuna, atun gorrilla, hau, gero, patata. Noski, patata hau indu dana, konfitatu, alga batzukin, oliotan, suabe, gozo. Eta hau da, beste gutizi bat, hau da tomate iberikoa. Baina tomate iberikoa da, ez da edozein tomate. Tomate iberikoa? Hau zuen Durangon izan zinaten, pintxopoten, saltzanek iten dute, hau da, berarrekin eta zurituta dago, eta hau da, gutizi bat. Eta gero, kipula eta piper berdia, ondo erregozita, hori ondarutar batek erakutsi zian. Eta dena gero, montatu ingo du. Bale, horreneko gona, takotxo bat hartuko hemendik. Bueno, begira, Txurrika ematen du. ze itxura duen mesedez. Olio pixka botako du hemen. Gaur egongo. Iepa, gora, salto! Euskadi! Audientzia honek ego ingo du. Hori indarra dakazu talde honek. Nola errekoa? Norbait erretziero... Ez, lasero. Ez garreko du, Bueno, lau ingo izkio, espar. Lau egin nahiko izango dugu. Bai, gatz pixka botako jotoi. Aha. Eta honi buelta eta buelta, bakizue marmitakoan... Gutxi gina. Normalian iken da atuna bukaeran. Ja, eina da honean, patatak eta eina dauzka honean, orduan bukaeran sartu, itzalduzua, eta bera bakarrik bere beruakin egin behar da. Orduan, eta fina moztu danez... Bestela gainean gehi lehortzen da, bai? Gehi lehortzen da. Ez niri gustatzen zait gutxi gina. Platerak beharko dituzu, ez da? Bai, plater bat bai, hau bateatzeko, segero kanpoan aurkeztuko du, Bai, erki Zigor. Tira bani. Beste platera, mendenetatik dakagu, ila sabe, Asier. Bueno, itxura. Honekin? Honekin bai, ez da, honekin bai, ez da. Azken tokea, nik aber, ja puntuan dobe, Asier. Nik uste baietz, Nik ataingo nituzke, Bai, esango nuke ia gehiagi, Gehiagotan etorri beharko zara gure showkaldera, Bale, hau, hemen utzi. Hau ja, itzalin dezakegu edo... Itzalduta, ez dugu behar. Bestia ja, hola, dijoan moduan. Eta hain, kanpoan kontatuko du. Erki. Bale, erki. Guazen, kanpoan. Guazen bat, Zigor. Bueno, Zigor, hemen ditugu ja... Osagaiak listo. Osagaiak listo, prest. Oin, zaiena. Vale. Zaiena. Montatzea. Hasi montatzea. Aurrena, patata. Patata. Oso. Gero, tomate iberikoa. Tomate iberikoa. Jak. Gero, atuna. Atuna. Eta bukatzeko, gozie, honek gozie. Inaka edo, dastatuz, igual gehiagi... Ez duzu egan nahi, ez da, gehiagi ez duzu egan nahi, bai. Hau, erriki moztu igual. Erriki moztu igual. Eta gutxi atuna nola gutxi inda da. Guan bakoitzak 5 euro utzi, eta dena postozik, gintonik batzuk edatzera. Bueno, Zigor. Ero gintonika. Zigor. Ba, eskerrik asko benetan, Hemen utziko zaituztegu zeo ekin. Itxoin, agurtu baina bai, ez da. Karo, begira. A ber, itxoin, bai. Bai. Ana Mari zer onta? Ana Mari ona.
edateko, ja hori falta zaigu. Txankolea por bat, Bizkaiko, Zigor, nik Bueno. nahi dut, leku bat ezagutu nahi dut. Hori da, bai. Hemen barazkiak eta frutuak eta horrela kalidade honezkoak. Leku bat aholkatzen diaztu hemen onduan edo? Busturin San Bartolome auzoan uste dut Urgoiero dagoela, hola. Urgoi. Bai, eta hor uste dut aurkituko duzula behar duzuena. Vale, behar du. Ba, joango naiz. Gure sukaldariak txalo bat uste dut merezi. Apa, txapelduna! Eskerrik asko. Guk ez dugu probatu. Bueno, guk ere probatu dugu, baina bueno. Bueno, Mikel. Bai. Kontua da, orduan, zu orain lurkoi baserria joango zara? Lurkoi baserria. Eta ni hemen zain geratuko naiz, Inigorekin geratuta nago ulertzen. Inigo, ze Inigo? Bueno, ze asola zaitzu, Zu juntzaitez lurgoi tabernara, eta gero ni, arduratuko naiz guzti eta zementz Inigo etortzerakoan, Vale. Ui, begira. Hara. Ze kolore gustatzen zaizu gehiena? Zeinek utzi ditu hauek hemen? Jode, banik hartuko nuke... Begira, hau hartuko nuke nik. Nik ondoko hau. Zuk ondoko. Ere! Me cago en la leche. ¡A pinchú, ¡Ostras! ¡Cuidado! ¡Me cago en Dios! ¡Condos! ¡Corre! ¡Corriga! ¡A pinchú, ¡Corriga! ¡Me cago en Dios! ¡A pinchú, ¡Me cago en Dios! ¡Tori! ¡Corre! ¡Pique! ¡Corre! ¡A pinchú, ¡Corre, Miquel! ¡Corre! And I will love your heart with mine. Iepa, Kaixo, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ni Mikel naiz. Kaixo. Zer moduz ongi? Onge, Samarko dia, Aizu, vengadek. hau alda lurkoi baserria. Ba bai, hau dek, baina bueno, lurkoi basarri terreno dana dek. Guain, gauden lekun landatxe badek. Landetxe bada. Landetxe bada. Begira, ni ikerketa gastronomiko bat egiten nahi naiz, eta esan didatenez hemen barazki eta frutuak ekologiko kalitate handikoak dituzuela. Aladek. Hala alda. Aladek, bai. Bai. Urte Samartek eta hor beran zauzki hau. Hortuko gauzak eta... Gero ikusiko tio. Etzu garazorik. Hau esan diak landetxa dela. Hau landetxe dek. Erakutsiko aldia. Etzu inu garazorik. Ire izena? Tomas. Eutxi horreri Tomas. Aurrera. Guazen ba, ikusi barrio. Sartu barroa. Itxura harra daka, Ba, zauki, bai. Tomas. Tomas, aterpe barruan gaudez, leku politia dotorea. Ostia, bai, berezi, egurre, arrie. Oso politia, bistak, dena. Zenbat urte ditu ja? Behatzi urte, 10 egin behar. Behatzi urte, 10 egin behar. Gogorra izango zen hasiera. Oso gogorra izanoan, gaina 180 geuk egin da zeok. Zuek denon arte, familien arten? 180. Ta lehen entzun duanez eta horri ikusi duanez, sari mordo bat dituzue. Bai, 13 tio. Aigetxu gartzen, eta 17 aurten izan degia. Izugarria. Munduko kalidad-prezio esaten da, munduko 9garrena, Europakoa 8garrena, Espainiko hotel romantiko bezala edo 6garrena, osea que... Beitu non tontorrean gauden eta zer nolako, beitu, azkenen egindako lanak frutu ematen du. Bai, egin behar. Egin behar, alaxe da. Aizu eta landetxe honetan ze eskaintzen duzue? Bati bat lasaitasune. Bakea eta lasaitasune, orduan jendea alemana eta ikarri etortzen dek. Horixe galetu behar nun ze motako jendea etortzen da. Alemanak, bai? Bertakoa de bai, baina alemana, belga, Nueva Zelandati de bai, Norteamerikanok de bai. Osea, mundu guztitio. Gaurko unen jende guzti etortzen dek. Urte zarra gauen ere etortzen da norbait, Tomas? Ez diaugu jende ikasten. Ez duzu nahi? Ez. Ez ere deskantxatu egin nahi? Ez, dikotek etortzen badie bai. Bai? Baina taldeik ez. Ez, baina bikotek eta bai? Bai, bete eta oten de jende. Bai, Bai, jende asko zeok festa de esto lain beste nahi, lasaitasunen nahi dik egun horitan da jende asko etortzen. Eta kanpoko jende baita ere bikotek eta. Aizu, aterperi buruz hitzein dugu, holandetxeri buruz. Baratzak, erakutsi barriak, Tomas. Nik ikusi nahi du barazki eta frutoiek, Baina pixka jaso garko, lan pixka deitiko. Ingo dit? Beti jaie ditzez da. Ingo dit, Tomas, lagunduko dit. Guazen gizona. Guazen ba, a ber, zeiten duen. Zeran, nora, noiz, nondik etorko direk. Olatu dargo izen, nondik etorko direk. Olatu dargo izen. Gorputzen
food truck hau Benita dituko da, bai ala bai. Hara, Inigo! Uskiz taldekoa! Uste baino lehenago etorri zara, zer moduz? Ondo, oso ondo. Ondo, ezta? Bueno, begira, lehenik eta behin, sartu zazu mesedez papertxo hau hemen barruan. Benita. Bai, Benita. Oso ondo, eskerrik asko. Bueno, itxoinoan, laster nahi zurekin, Vale, Ederto. Bueno, Inigo, gurekin zaude, gure show kaldean, gure food truckean, eta ze prestatu behar diguzu? Bueno, olatuek hartunde gero, intzarrak hartzeko, bai. Ez daude oberik txokolati baino. Txokolatea, oso ondo, Txokolate a la taza. Egingo dugu, ezta? Gozo ingo, errezeta bereziz egaz. Bai? Bai. Bueno. Eta, hasteko, osagaiak, Simple, ez da... Txokolatea. Txokolatie, ez nie, garrantzitsue, Euskal Herriko ez nie izetie, Euskal Herria, eta osoa. Osoa behar da? Bai, txokolatia apurbete, goteko apurbet potolo odiza edo. Oso ondo. Lehenengo ez nie. Lehenengo ez nie, oso ondo. Litro bete ez nie. Bueno, eta gero esango diguzu ere zein dan zure ikutu pertsonala, Bueno, a ber, eski hori, bereziz da ze, gu Lagako tabernan askotan, surfein da gero, txokolati hartzen gendun. Bai? Bai, da. Holan da gero gure kantatan, kanta baten esaten dugu, zelan txokolati ogizegaz jaten dugu. Eta... Oin, txokolati, a la taza, beltza, Erki? Bueno, ikusten duzu ezta, botaten dugu txokolati. Lehenengo, esnea berotzen jarriko dugu? Bai, parkatu. Irekitzen ez da egon biher, Vale. Eta gero, txokolatea... Eta gero, txokolatea txikitze joango gara. Hori, oso ja, ondo. preste ukitzeko, guzu lagundu? Bai, lagunduko dizu. Hola, nizok, betxuko guz apurbete eskuek, Oso ondo. Eta gero lapusketako labotatzen. Bai. Oso ondo. Eta azukre ere hemen ikusi bai, azukrea, hori gustora. Bakoitzak, gure da bene azukeri botako dugu. Ja, oso ondo. Nik normalien... Zenba botatzen duzu? Ba, 3-4 koiara edo. Hau handize da, honelakoak 2 botakotez, bale? Bi, oso ondo. Nahikoa izango da, 2 gaz. Bueno, Inigo, beraz... Hortxe, hor utziko dugu, ezta? Berotzen. Hori da, bero pixka jarriko dugu. Hau, martxan, badabil. Bueno, haizu, taldearekin zer moduz, Uskiz taldearekin zer moduz? Oso ondo, aurten ez teko guz horrenbesteko kontzertu, baina, pareparetan gabizia aurrengo diskorako kantak eta apurbet prestatzen. Da horri zagaitxik ez gabiz horrenbeste martxan, baina, gero aparte, oporrak batena, bestienak. Hortxe, hemen utziko dugu, egiten. Apur baten. Oso ondo. Eta zenbat utziko dugu hemen bueltaka? Hori bakoitzak gero gudaben loditzasun emoteko, denporak egizau izen baduzu, apurbet loditza bengo da. Horben, noberak gudabena. Nire apurbet loditxo guzteta jat, Bale. Hain, urelez izen biherrien apurbet loditxo. Bale. Txura, honadeko, bai. Txokolate... Ez da erosita ere. Ez da, zinezkoa, obiagoa nun ikusko zuen, helako. Bueno, eta zure ikutu pertsonala, igual hori ez da guaipatzerik, ez da? Claro, apurbe sekreto moduen itxiko bai, ez da? Oso ondo. Haizu, umei dastatzen eman aurretik, hemen, babakizu mundakako pintxorik onenaren atzetik gabiltzala, eta zein taberna o zein jatetxe gomendatuko zenidake? Nik esango notzun, bodegoi erretegi zen. Bodegon. Bai, berton dago ganera, amentxe berton. Hortxe berton. Bueno, neska botilak, txokolatea nahi, ze? Bai, venga ba. Jarri hemen hilaran danak eta venga, guazen txokolatea. Apai! Zu ikusten bazaitzu, amen nire ondur. Ederrek izezara nintzan, ederrena, emoztazu zure zati bet. Gaba bat, eta zango zaitzuk guztize, zunberotu eizula bie, da neuk zartu godot postie. Katuek bezala, hormatik izoten naz, Zuzten bazaitzu, amen nire ondu. Oso ondo! Oso ondo.
Epa, horra da barrura sartukoa. Hemen txepa, lan hain balin badek. Bai, lekuar, bai. Hemen daukek, zein. Lana bazeok hemen, Tomas? Bai, bazeok, bai. Iritsi da bat, Tomas. Bueno, Mikel, hemen nahi dek, Iñaki. Apa, Iñaki, Arratxaldeon, lan talan. Ondo, emetxe gehiuk. Urteko aurreneko tomatea biltzen, eta... Urteko aurreneko tomate. Tomate erratxuki. Oso kozitza. Izakonek zein nahi du. Hori utzipaken, hori hona dek. Barkatu. Hori mozorro jaten zituk. Bai, bale, hor txutziko dit. Aizo, nik ikusi eta benta, zenbat hektarea dituzu hemen? Hemezortzi bazarek. Hemezortzi? Barazki eta frutu, den ekologikoa. Eta entzun dudanez, zuek izan zineten aurrenekoak edo hasi zinela... Bai, lehen da bizikotako, bai. Euskal Herrian, bai. Euskal Herrian. Etzen hasiera erraxa izango, ezta? Batez. Oin da, 28 urte, pensaba ike. Esan nahi dut. Doan eman ziren Marte titorri ginela edo... Horregatik, barazki eta frutu ekologikoak orduan etzena ezaguna, guan bai asko. Eski osasunerako beharrezko, gure gorputza osatuta zeu ze jaten lehen, eta orduan... Zuek igual, pentsatuko zu, auto ontoa da, baina nik jakin edut. Ze diferentzia dago ekologikoak eta arrunten artean? Lehenbezi lurra ematen zaion jana. Kimikoa dek sintesis edo naturala. Ja. Guk sintesis ez dindia bibili. Zuek dena naturala. Loratio eta landaratio eta ateatzen da zukukin egiten dien botikak. Hori erabile barra zaukia. Eta ongarri ere lurra ematen zaiona ekologikoa izan bartik. Eta horren tomatea de gauza bat simaurre asko. Behar duna? Bai. Zemait eta simaur gehiago, tomate hobea. Anon saltzen duzu. Guk etxeta ematen dugu, bat bat. Zuzenean, etxera? Bai, saldu egin dugu etxeta. Lan erradak aurrek, Guk kliente morrozka badia hau, eta orduan, saltzea baita ere, den data, eta... Jatetxetara, dana. Hola biltzea ju. Ez dut, zako handia ekarri, baino nik zerbait ere mamartu, Emango diau. Baina horre, jaso bardek, Ingo dit. Bueno, kusko diau. Zerbait gehiago erakutsiko diak. Eta lagundu ingo nik zuri. Hori behar diau. Guazen, venga artistas. A ver, ze lana, ni lana erraxa, Menditik etorri nuk oinez eta aldapa errazeon. Baina erra bilitu gozitu. Baina, bueno. Leka hori. Arrun diferentea duk, leka horia. Horrela hartzen da, normal. Tomas, nola dau, erakutsi, Betik. Hola. Ez buskatzeko. Ez buskatzeko. Oituta hau edo... Deniuzti, sekula ina. Oso errexadek prestatzeko, bi puntak endu eta harik eta zarratzeko. Harik ez dik. Hasiko nuk orduan lanen? Bai. Venga, hasiko nuk, fuera. Ikendu hemen, eta tira. Tira. Eta biltzen diau. Bai, eta ire poltsa hortan sartuko dio. Hau begotzako. Eutxi jo. Hola gaztea freituta de beharra. Zartarin. Gaztea hola behar dik. Bai, zartari olio pizkote eta datza. Uiango nik eguaintxe hori. Atope hain nuk, Gatza kontu ez dela tensio egingo zak eta gero ber... Ni gatza behar dit, Ni gatza behar dit. Humore haiteko. Hoidek. Aizu eta aztu miren lehenago, ongi zok lekan asunto, baina, begira. Gubean, hemen mundakan, ari gaituk... Zer bajada dakarrek? Ez, arruntera xok. Herrira jo marlaltzute gero. Futrak bat dakago, eta izena jarri nahi dugu. Nire lagunak, Benita ez du posible gizona. Antxoni. Antxoni. Ate onduan nagoni. Gaina oso demokratikoa jugu eta jungo jugu. Bien, ondek, eutxo horreri. Aiba, Antxoni, por si acaso bi, inorez bada konturatzen, Zuek botu eman hona. Bueno, kontrakoa ikusi, marko eta berzen maten duen, ez higi bazteria berzen maten duen. Ni honea torri, nuk eta zueri lagundu, eta Antxoni botua. Eta azken, behar dut mundakako zinegotzi baten telefono zenbakia baldakizu. Bai, gero, harrerire zerbait egun marritarrek espazik inporta puntatu. Tomas, placer bat izan da. Berdin. Iñaki, placer bat izan da. Ez gerrik, asko. Oroitu Antxoni, urdu nuen ez diazu eramango, ez da? Oinez jo marko uterrira. Vale. Nekauta, harin baduta. Bueno, zuek segi lanen, hemen etzoketa, Ez, inbarra zeo. Guantxe dituko diot. Bueno, eutxorreri, Gora barazki eta frutu ekologiko. Venga, eutxorreri. Aio. Agur, ondo segi. Aio. Ara, kaixo. Zer moduz? Asier, pintxo. Olaia. Olaia. Bai. Aizu begira, mundakako pintxorik onenaren atzetik nabil. Joder. Eta onea etortzeko esan didate. Bai. Zuek egiten aldu zehola pintxorik, hemen ikusten dudanez. Bueno, hemen hasi gara hitzen. Da gero amabizetan puntuen dakogu barri beteta,
Da bidalizola. Bai, Bai. Da gero... Eta egiten duzuen pintxoen artean zein da zuen pintxo izarra? Basi gara itzen beira bat txingarretan, da super emaitza honak emoten dena dauz, da super gozo da. Bai, izenez oso ondo, Eta nola egiten duzuen ikusterik izango benuke? Bai, zaten igaz. Oso ondo. Hortik? Bai. Bueno, ara, erretegia, ez? Bai. Hau erretegia da, eta ikusten dugunez ja lanean ari dira. Bai, asko dago. Bieirak dira, ezta? Bai. Prestatuko ditugunak, hor ikusten nahi naiz ja txingarretan ditugula, ez? Eta, bueno, prozesua zein litzateke kasu honetan, Azteko, bieira dagoen moduen txingarretan hasi. Txingarretan, sartzen ditugu. Bai, gero... Olako adibidez hemen baditugu bi, ezta? Bai. Osake olako, bueno... Bieira sartu, hor sartu, bai? Gero, hemen dakogu beirazko ogia. Itxure emoteko, molde batean emote sartzen dugu. Darela biraren kontxa. Oskola izango balitz bezala, ezta? Oso ondo. Bueno, beraz hor ikusten dudanez, zutan dauka... Txakolin saltza dau berotuten, bera bianka da. Orain da zukaldeko nagusi ze. Bale. Hola bianka. Kaixo. Gero hemen brazan dakogu Kris. Bueno, oso ondo. Ematen du kontzertu batean gaudela, Brazatan... Kris. Oso ondo. Bueno, bieirak hor txingarretan zenbaten egon behar dute? 4 minutu edolan, ze harin etzen diez. Bueno, eta hemen gainean horrela jarriko genuke? Bai, kristalezko egia da kontxa moduko itxuragaz. Gero, boniatoa, emoteko koralaren itxura. Txakolin saltza. Txakolin saltza. Bizkaiko txakolina izango da, noski? Bai. Bai, ez da, bai. Bueno, azkenean, askotan, joaten naiz, restaurante askotara, eta beti ere... Ez, hemen saiatuten gara dana... Dana bertako izaten. Bai. Eta... Hau perezi lemurtxu da. Alga... antza emoteko, da gero... Eta gero... Wakamea. Wakamea, oso, pintza eta guzti. Erki. Da gero ametzuteko. Eta gero, berakatz lorea. Beraz bukatut izango genuke, horrela, primeran. Eta hau bustitzeko, zerekin bustiko genuke? Txakoli batekin, Txakoli batekin, Bizkaiko txakolin batekin. Kanpora alduatara. Zuk eramango dituzu? Bai, problemarik. Bale, oso ondo. Bueno, muchas gracias, eskerrik asko. Eskerrik asko. Eta zuri bai, mila esker, eskerrik asko. Hemen digaterako gara? Bai. Oso ondo, pasa horrekin. Eskerrik asko. Oso ondo. Bueno, Laia, iritsi da unerik gozoena, ezta? Ze leku zoragarrian gaude, ezin hobeto gaude hemen, Bai, superondo. Oso leku zoragarria daukazue, bueno, eoteko, zerbait hartzeko, bazkaltzeko, jateko. Denetari da burtzeko hemen. Bai. Eta kasu honetan, zuen bieira pintxoa dastatzeko unea iritsi da. Beraz, guazen aurrera. Bueno, ara behira nola nahastatu dan dana, Bueno, hemen pixkate jarriko diot. Axe, oso ondo. Gustatzen zaizu? Oso ona, primeran, arrakasta itzeli esango duzule benetan, Eskerrik asko. Gaina, nabaritzen zaio ketuaren zapore hori. Bai. Nola txingarretan egindan, hori oso ondo mantentzen da. Joan horretik behira gauza bat emango dizut. Herrira baldin bazoa, zan gure food trucka, gure kamioia dagoan, geldirik, eta hautetxontzi bat dago, beraz, papertxo hauek sartu, Vale. Ez galdetu zertan. Zuk besterik gabe, hori da, sartu eta punto, Bale, hemen gordekotez. Hori da. Bueno, txakolina, topen dezagun, oso ondo. Oso ondo. Laia, mila esker, benetan, zorionak eta sorte hon guztiarekin. Beste bat arte. Agur. Futra kauan joli deituko da, bai? Ala bai. Zertan ari zara? Garbitzen ari naiz, hautsak entzen ari naiz. Nire amak txiki-txikitatik esan dit, garbia izan behar dela. Ja. Aizu, zer mau zure lagun horrekin showkaldean? Uskizeko Inigorekin oso ondo? Inigo eigurenekin egon zara? Eta ez nazu abisatu? Eta du, ek bezala, you never will love me.
Asko gustatzen zaini. Negua, lomi? Bai, ingelesez orain kanta berria, lomi. Bueno, oso ondo, bueno, eta zu zer moduz lurkoi baserrian? Izugarria, oso polita, merezi du antxe joatea eta ikustea, benetan. Bale. Zeiten du tipo honek. Ara. Kaixo gizona? Zatoz, hurbildu, Craig. Zein da? Craig. Kaixo, Craig. Kaixo. Hau da, hemen Mundakako surf eskolako eta Mundaka surfeko denen jabea. Lertzen? Irakaslea eta... Haupa, Craig. Hogei tamar urtez, hemen, Australiarra. Hau jartzua da, indarra. Hau Mikel da. Kaixo, Craig, hirugarrengo txanda. Bai, Mikel. Zein darra dakan. Eta bide batez, gure pintxo lehiaketan, bere epaile izango da. Bera epailea izango da. Bere eskolako 3 gaztetxo etorriko dira, etxetik egindako pintxoekin. Eta berak erabakiko du zein dan irabazlea. Bueno, ara hementxe ditugu, sartzaitezte eta jarri zuen... Arratxalde onde noi. Hementxe jarri. Ojito, Craig. No, mira, no escucho. Ederki, lortuz. A ber, atera, zure izena? Bueno! Eneko eta zurea? Jon eta zurea? Miren. Haupa, miren, Jon eta Eneko. Bueno, hemen ditugu Craigen surf eskolako 3 ikasle. Gurekin izandakoak ere lehenago hor, surf egiten. Bueno, nire kasuan ez dakit surf gehiago egin dugun, baina bueno. Bueno, konta iguzu ze nolako pintxok ekarri dituzuen. A ber, miren, azaldu iguzu. Egin dut hamburguesa bat. Surfaren inguruko dekorazioa. Bueno, berazuk egin duzu pintxoa, baino king size. Bai, hau erraldoia da. Craig gizon bandu da, oza. Venga, Jon. Olagarro pintxo bat, Oso ondo. patetekin, tomatea eta bi gazta motarekin. Bueno. Eta azkenik, Eneko? Ni hemen ibili atuna nire aitzitxek egiten duena? Bai, zure aitzitxek harrapatutako... Eta gero hemen azpian zer dakar? Azpian tomatea nire saba landatuta. Etxeko dena? Zake, dana etxeko, beraz. Eta beste hau? Eta hau... Bi ekarri ditu. Aguakatea. Aguakate, azpikalen hau zer da? Mantekila ematen du, bai. Eta bestea salmoio. Salmoio, zer duzua. Izukin hau zondo. Bueno, bain. Bueno, Craig, nondik hasi nahizu? De onde quieres empezar, Craig? Handia, txikitatik? Handia. Bueno, Craig bukatu du, ya pintxoak dastatzen, beraz... Bueno, Craig, pues nada, una vez que has probado ya todos los pinchos, ya solo nos queda saber cuál es el veredicto. Ya, bakarri falta zaigu jakitea zein den irabazlea, Craig, behin 3 dastatuta gero, beraz... Nerea nerviosa, dago urduri. Ezaiguzu zein dan zure erabakia. Ondo, danoni. Danak oso bai, noski. Suposatzen da baino, gu bat nahi dugu, bat, Craig. Irabaz, bai. Bat irabazlea. The champions is... Aiba! Aiba! Badugu, Eneko irabazlea dugu! Bota bosteko hori Eneko! Oso ondo, Eneko txalo bat berarentzat benetan merezi du. Sukaldaria ona izateko eta horrela jarraitzeko, txapelduna handia, Eneko. Zuei ere esan beharra dago, sekulako lan egin duzuela. Benetan. Hori erraldoi hori. Erraldoi hori, king size pintxo hori. Bai, zugarria da. Denak osongi. Aizue. Eskerrik asko denoi. Mila eskerren, Eneko txapeldun. Eutxi horreri, ostras, eutxi horreri. Noin ikusiko aurrunguten berriz, Craig, mila esker! Mila esker gurean izateagatik, esan bezala, eta mila esker laguntzegatik momentu honetan, eta ondo joan dadila bai surf eskola, denda eta etortzen den guzti. Eskerrik asko. Bueno, aio kuadrilla! Aio kuadrilla, ondo izan, Ongi segi! Ongi segi! Gulanean jarraitu beharko dugu. Bai. Zu nora joan behar duzu? Bueno, ni... ez dizut esango. Ara? Bueno, venga, agur! Kaixo. Oba. Ez itxura erradak honek emakumea. Bai. Zer da hau? Hau, kabratxua. Erraguioko kabratxua. Bai. Fresko. Kontuz. Zeba? Hemen pintzi edeko eta hemen venenoa deko, kontuz. Hoixe bakarra falta, gero horrela geratzea. Bietatik hartu beti.
Arraina Hortik hartu begietatik. behar da. Hortik, Bale. Aizu, freskoa dago, Bai, ondino garbitu barik. Aizu, udako pintxorik onena aurkitzen ari naiz. Zuk prestatzen alduzu bat horrela berezia. Beitu, arrain honegaz, presatuko dutzut pastel de kabratxo bat. Total, fresko ondo. Horixe behar du emakumea, orain prestatuko jazu? Ontze momentuen zeuretzako. Venga, gozen, nik launduko izut. Venga, gozen. Perfecto, gozen. Espektakula handia hemen ikusten dugu. A ber, hauxe da, kapratxoko pastela edo pudina. Bai, hori da. Errezeta, nola da? Honen errezeta. Errezeta hau, mantentzen dugu nire amamaren errezeta, bale? Oso erreza da. Oik izaten jaubena goreti, amonaren errezeta, dudi be. Amamak beti izan diez sukaldeko erreginek. Beitu, normalien guk egiten dugu kabratxo edo itxaskabra freskoarekin, bale? Hemen gauek bezala, ez da? Hori da. Bale. Orduen hartzen dugu pieza bat eta egosten dugu. Egosten dugu beti gatza pizka bategaz, olio pizka bategaz, eta pimienta apurtxo bat botaten zaio. Urari botatzen zaio pimienta? Bai, apurtxo bat botatzen zaio. Bisitasuna pixka bat. Eta bai, hori da. Gustatzen zait. Bai, behin arraintxue gozitza dauenien, azten gara ja beste produktuekaz. Azten gara 8 arraultza behar dugu, 8 arraultza freskoak. Eta albat izen, baserrikoak izatea. Gero behar dugu bebai, edalontxi bat gutxi gora bera etxeko tomatea. Gero beste edalontxi bat natakin. Eta gero bebai behar dugu kabratxua eta saltza rosa pizka bat. Iteko oso erreza bebai eta maionesa pizka bat. Oso ongi. Aizu, prestatuko aldugu pintxo bat. Bai, nola ez. Bai, prestatuko txutmetotxe momentuen. Ogia hementxe dakago. Ogitxueia ebaitxe Ea zu nola prestatzen duzu. Eta, a ber, tajadie beti izan bida, ez oso lodie, ez oso fine, bale? Beti, zu jangoko. Gustatu zaititza, tajadie. Tajadie. Gu beste batuetan izaten da. Tajadie, erra dara mazu. Bai. Ez, oso ongi goreti. Eta gero, maionesa toke bat, egitzen gu botoitxu bat ame, hola? Itxura mamar da, polita, pintxo polita. Hori da, zu jangoko zenduen moduen, bale? Beti, bai, freskue eta neberatik albadan izatea, bale? Holan saltza rosa portxu bat, gero emintzen txagu holan toketxu bat hemen, berde, perejila, toke. Hau dako pintxoa proposa da. Bai. Benetan, dena fresko da, tomatea, gautza, eta dena fresko. Hau gogoa dakat. Alere horri ikusi dut hor eskuinaldean, dakazuela parrilla handi bat. Zer gauza gehiago egiten dituzuzeko? Beitu, amenatzen ikusten duzuen moduen. Ui bitxo, zer gehiago, bogabantiek uzizaten. Honen direz, bertoko bogabantiek eta langostak, bale? Ui bitxo. Eta gero bebai, dekogu arrain freskue eta okelie. Txuleta... Dena parrillan. Dena parrillan, gure espezialidadie parrillie da, bai? Beti arraine... Beste un baten nire onara parrilla hori probatzea. Guzunien. Bueno, goreti, neri begirari da denbora guztian hor. Ba, hasi. Hasiko naiz probatzen. Eta disfruteu. Oso ongi. Hala ere goreti honek nik ozka ingo dut, baina honek zerbait eskatzen du. Esan nahi dut, ze gomendatuko zenidake, txarrast honekin egiteko. Ba, adibidez, arrainarekin beti ondo datorren ardau zuri bat, kasu honetan txakolina izango da, lengusuaren txakolina. Lengusuaren txakolina? Uriaitaren lengusu baten txakolina da. Uriarte, nahi da? Uriarte, hori da. Zuzegitze egiten txakolina eta ni. Osatu, disfruten, eta... Oso hona dago. Bai, ontze hartu apurtxu bet. Bueno, txintxin egin gogu, Gauza bat esango izut, izugarria do. Benetan oso hona dago. Poste nahi. Zure amonangatik, nola izen du? Maria Luisa. Aupa, Maria Luisa, horrele jarraitu. Urte askotan. Urte askotan, Maria Luisa. Erra da, hau ere. Fresko. Famili guztionetan denak hona iten duzu, dena gauza guztiak. Saiatzen gara. Lan asko dakat oraindik, pintxo eramango dut ez bazaizu inporta, baino hor, portu alde hortan, ari gara hauteskunde batzuk egiten. Bai, eta gure food truckeri izena jarri nahi diogu. Izena proposa da Antxoni. Nire lagunak Benita jarri nahi dio. Bitu, txupatu. Hori normalen ez da egiten, baino nik bai. Zu horrera joaten baldimaza, Antxoni, eman botua. Eta zure amona Maria Luisa ikusten mazu, eman hau ere, eta bozta ala horrera, bale? Bozkatu horrera. Bale, haizu, ez bazaizu inporta, pintxo eramango dut, eta ez bazaizu inporta ere, hau eramango dut, eta goreti, bi muxo, placer handi bat izan da,
eta horko txuleta eta erretegi hau niguandikan probatu behar dut gehiago, Guzunien. Bueno, agur guapa. Agur. Oroitxu, Antxoni. Bai, Antxoni. Antxoni Venga, for oso ondo Champions. dau. Aio. Bai, aio, agur. Venga, ba. Agur. Bueno, hemen mundakako gazte jendeakin gabiltza, poteoak, Aizue, hemen poteak bai, baina pintxoak ez ditut ikusten. Pintxoak dagozu barruan. Dagozu? Gauzatxo bat, beti izan da goizetan zurile. Bai. Arratsaldien baltsa. Ja, zuek astebukaerero etortzen zarete honea? Hori da, baina astebukaerero orduan, orduan honek esan nahi du astean zehar ere, hemen poteatzen duzula. Neguan, udazkenean, udaberrin, bai, Osea, fijoak zarete hemen, Dagora deutarra. Bueno, ederki. Oso ondo, bueno, hemen hau, taberna hau, nola dizena taberna honek? Bar Pedro. Hori da, Bar Pedro, que dator San Pedro. San Pedro. San Pedro datorren astean. Claro, bai, bueno. Bar Pedro, San Pedro. Oso ondo. Luego, algún dakozu San Judas. San Judas, aldamene. Horra guazo itxu bertan. Bueno, gizonak, eskerrik asko, zuei, ondo pasa, amonan jefean utziko dugu eserita, mafiosoa bera bakarrikan, eserita. Baltxue da, oi. Bueno, eskerrik asko gizonak, ondo izan, Aio. Kaixo, goiko tabernan gaude, ezta? Bueno, hau zea makina poteoan ere hor geldiune bada, ezta? Beharrezko. Hor, nunbait entzuten ditut ja gerturatzen. Hemen datoz. Bai, hemen datoz, ezta? Bai, hemen datoz, oain inbazioa izango dugu hemen oraintxe, ezta? Bale. Aizu, eta jaietaz aparte ere, hemen jende asko ibiltzen da, ezta? Bai, udatan bai. Udatan bai, eta bai. Eta zuek pintxotan da hola, zein izango litzateke zuen espezialitatea hemen? Hemen, dago fua bat egiteko. Fua, Fua. Bueno, ja, lasaitasun pizka bat, baina, pentsatzen dut orain sartu ingo direla, ezta? Bai. Bueno, aizu, bere egin noa, eskerrik asko, eta zue bai, eta, ondo lan egin, Venga, erte. Aizuen eskak. Ai, zer. Makina poteoan zaudete. Ez, karropoteo. Karropoteo. Eta nork esan digu makina poteo? Zuk inventatu hori. Nik Eta orzean zehar zer moduz hemen mundakan? Ondo? De lujo, ez da? Lasai, parrandan, kirola... Eta ikasketak bai. Eta ikasketak bai, Bueno, ederki. Bueno, aizuen eskak, ondo pasa. Kontuz poteoarekin. Eta ondo izan, Esan didatenez, zu zara, karropoteo honen egilea, sortzailea, edo inspiratzailea, edo bultzatzailea. Ez? Hor daun manitas bat ego iraitz, patxo. Bai. Bera manitas patxo. Ja, orduan zain da zure eginkizuna guzti honetan. Disfrute eta dantza nahi. Oaintxe Jonekin hitz egingo dut, Bueno, eskerrik asko, Zuri. Nanatik eta ondo pasa, Ondo pasa, Bueno, zuzea, mila esker, aspaldiko ezagunak. Aizu, karropoteo hau, zuzara beraz hemen gidatzailea eta DJa. Nola sortu zen karropoteo honen puntua? Oin dala 6-7 urte izango dira. Aizek edo azte bat lehela hau. Geratu ginen lagun batzu, eta montaku zeo zerrala. Hasi ginen bajaten traktortxu bategaz, altaboz bigaz, eta hurren urtien putzu bekeiz hau. Eta gero du naukarru, Baina, karro sekulakoa da, izu. Gara da, gaukein zen. Bueno, egongo gara. Eta badakizu baietz. Ondo izan, aio.
Beldurtuta altzau da zigar. Ez, irabazteko asmoz etorri naiz. Hori ikusiko dugu. Begira, Maiteder gonbidatu dut, Mundakako, kultur zinegotzia. Eta nahi dut berak kontrolatzea hau dena. Eta ikustea, kaixo arratsaldeon. Denak garbi-garbi izan dira, hauteskunde horiek garbiak dira. Beraz, zuk zenbatuko dituzu gure botoa. Bai. Osea, que nator como la Garbi. Bai. Zuk, begiratu dena, hauteskunde guztiak, garbi-garbiak izan dira. Bota, hasi zenbatzen. Bota enbide gozo, ezta? Bueno, hau erditik kenduko dizut, lasai. Vale. Bueno, ba, hasi zenbatzen. Bueno. Mikel, nire izenak irabaziko du. Ez nik uste dut Antoni hortxe ikusi dut jende asko botatzen, eta Antoni ikusten hon. Ja, ba, momentuz nire izena irabazten doa, Bueno, eguraldi ona, Mundakan, fiesta dira. Tongo eze. Limpillo era Auskalo. Bueno, ikustago, zer moduz, ba, bueno, pillo bat dago zamen. Bai, jende asko bere boto eman du, bai, ez pentsa, Vale. Pintxoketa ongi jan dituzu? Bai, Gustora egon zara? oso ona. Nik ere bai, oso gustora oso ongi. Eguraldiak errespetatu diru. Hondartza politxa, sur, dena, Mundaka. Bai. Mundaka, Antoni. Polinean zela nuen, Antoni. Nik uste Benita izango da, Ez Benita igual, ara gutxi falta da, Bueno, ez nahaztu, zenbatzen nahi data. Maite ongi kontatu. Zenbatzen nahi da. Bueno, listo, badekotea. Badaukazu? Bai. Bueno, ora aurrekaldean emango duzu A ver. irabazlearen berri, Bueno, vale, oso. A ver, horrek eskuek. Zuk ere, por si acaso. Por si acaso? Barkatu, irabazi ingo dut eta. A ver, emon iri eskuek. Bai, venga. Preparata? Bai, preparata. Bueno, ba, itxoin, Bueno, hadi, Mundakako herrialde. Itxoin, ba! Bat. Zein da irabazi? Bai. Zeinek irabazi du? Dairu. Irabazlea? Antoni! Ezkerrik asko Maiteder! Hartu neskak, bueno. Sentitzen dut hasiak. Gaurko honetan nik irabazi dut. Bai, nik ez dut ez da ireki ere egin. Baina ikusi. Antoni, zen askoz ere politagoa da, zier. Bueno, bai, bian polita ziren, baina... Urrengoan igual zuk irabaziko zu. Bueno, ederki oso. Venga, besarkada bat. Venga, besarkada bat. Besarkada esan dugu musurik ez. Zure emozionatu naiz. Zure musurikin. Bueno, venga, fiesta. Antoni! Bueno, bebe. Mikel, mesedez. Karo, esken banekin, ikusten zuen. Ez dakizu edaten, Bai noski, ez. Ez dakizu edaten, benetan.